Ere bueltan da Buruntzaldeko ibilbideak proiektua. Lehiatzeko ez den eta edozein publiko motarentzat egokia den jarduera fisikoa egiteko eta Buruntzaldea eskualdeko eta bere landa ingurune naturala ezagutzeko aukera dugu. Bide zidorreak eta bideak ditugu. 5 ibilbide daude aukeran. Landako paisaiatik barrena paseo ez gozatzeko. Belarriak eta basoak zeharkatuz eta baserri, baseliza, karobi eta natura naiz kultura aldetik interesgarriak diren beste leku batzuetara hurbilduz. Herrietan ibilbide zati bakoitzaren inguruko triazatuak, profilak eta distantziak erakusten dituzten panelak daude. Bideetan berriz, norabideak eta distantzia markatzen dituzten geziak eta zuinak. Seinale horiek guztiak udalerri bakoitzaren identifikazio koloreak aintzat hartuz ipinita daude. Lasarte horia Urrezarrea, Urnieta berdea, Usurbil laranja eta Andoain urdina. Hala, seinale bat bidean ikusten dugunean zein ibilbideetan gauden jakingo dugu. Zehazki, aukeran dauden ibilbideak ondokoak dira. Andoain Lasarte horia, Andoain Urnieta, Andoain Usurbil, Lasarte horia Urnieta eta Lasarte horia Usurbil agina ibilbidea. Buruntzaldeko 2024-2025 ikasturterako planean aurre ikusten den moduan, aukera horiek guztiak ezagutarazteko modua emango du Buruntzaldeko ibilbideen eguna. Aurtengoan, urriaren 20an, igandea izango da goizeko 8:00-etatik ordu-bietara. Azpimarratzeko aurtengo berrikuntzetako bat, ez dela botilarik banatuko izango da. Beraz, nork bere botila eraman beharko du, zero zabor ibilbidea azpimarratuz. Ibilbideetan zehar hainbat iturri daude ur botila hori bete ahal izateko. Laguntza moduan, azpimarratu behar den beste gaietakoa da, Nabilruta izeneko aplikazioa egongo dela. Telefono mugikoentzat egokia dena. Honen bidez, Buruntzaldeko ibilbideetako edozein egiterakoan, sistemak modu jarraituan emango duen informazioa, kokapena, jarraitu beharreko norabidea, interesguneak, jaso ahal izango dira. Aplikazioa deskargatzeko eta ibilbide bakoitza aktibatzeko, udalerri bakoitzean jarriak dauden paneletatik jarritako QR kodeak eskaneatu beharko dira, edo herritar bakoitzari dagokion klabea ipini. Antolatzaile jakinarazi dutenez, aplikazio hori lehendik deskargatuta dutenek berriz instalatu beharko dute egin zaizkion berrikuntzak direla eta. Hoi bezala, autobus zerbitzua ere martxan egongo da, 12etan aterako da lehenengo zerbitzua aginean, espaldiko gasolinderian eta azkena ordubietan toki berdinean. Autobusak egingo duen ibilbidea aginea Usurbil, Lasarte horia, Andoain eta azkenik Urnieta izango dira. Autobusen ordutegiak herri bakoitzeko geltokietan ipiniko dira. Bai autobusaren ibilbidea eta baita ordutegia ere. Besterik gabe, laguntzari eskerak eman nahiko genizkioke, batetik Euskalduna Mendigoizale elkartea, Ostadar SKT, Mendizaleen eta Ipar Martxa Sailak, Superkamara eta Buruntzaldeko ibilbideen eguna osatzen duten 4 udal hauek.